Hau da Bermeotarren denboraldi magikoa modu egokienean azaltzen duen irudia. Kirolariak eta klubeko partaideak trampaldoan irabazitako bandera guztiekin. Gorka Aranberri kontxakoa astintzen eta atzean herritarrak posez gainezka. Iker Zabalak gidatutako urdinen jarduna historikoa izan da. Ekainean, Bizkaia, Euskadi eta Espainiako txapelketak irabazi zituzten bata bestearen atzetik. Lehiaketa ofizialen aro berriak, Bo Bizkaiaren izena izango du palmarezaren hasieran. Uztailean eta abuztuan bideratuta utzi zuten Euskola Beligako garaipena eta irailean errematea eman diote egindako lan apartari. Kontxan, 8. aldiz eskuratu zuten bandera preziatua bi jardunaldietan egundoko erakustaldiak eman eta gero. Eta dena borobiltzeko asteburu honetan, beste bi bandera Bermeon eta Portugaleten. Guztira, 14 aldiz izan dira azkarrenak ligan, errekor berri bat ezarriz. Nik uste udaran hau bomba bat izan dela. Ondala bi temporada zitako lan bat izan da, eta nik uste kulmen batea jatu dela. Jokatutako 22 edizioetan Urdaibai 10 aldiz nagusitu da ligako sailkapenean. Orain, etorkizunerako eskifaia finkatzea izango da elkarteko arduradunen hurrengo bete beharra.